Kaixo eta ongi etorri Arabako bola joko txapelketaren finalaren azken txaponetara, zuzenean ari gara Aiaraldea komunikabidetik Luiandoko bolatokitik emisio berezia hau egiten. Printzipioz, goizeko 11etan hastekoak ziren tiraketak, baina jendea apurba berandago hasi denez etortzen, hori atzeratu eginda eta orain ari gara lehenbiziko tiraketak ikusten. Une honetan Alberto Kinkozes ari da bere tiraketa egiten, hemen Luiandoko bolatokian zuzenean. Honakoa da bere lehenbiziko tiraketa puntuagarria, 4 puntu lortu ditu orotara. Eta joango gara ikusten ze moduz doan gaurko goiza. Izan ere, atzo ere emisioa egin genuen, arratsaldeko 6etatik 8 arte. Jende ugarik, de hecho, jende gehienak atzoko egunean zehar bota egin zuen, gaur 20 bat lagunek jaurtiko dute, baina egia da lehen biziko postutan dauden pertsona gehienak gaur jaurtitzekoak direla, beraz finala gaurko goizean zehar ebatziko da. Esan bezala, une honetan Alberto Kinkozes ari da jaurtiketa egiten. Hau da bere 3. tiraketa. 7 puntu lortu ditu orotara, Albertok 3. tiraketa honetan. Ea 4. tiraketa ze moduz doakion. Esan bezala, hemen gabiltza, Aiaraldea komunikabidetik, zuzeneko emisio berezia egiten, Arabako bola joko txapelketaren finaletan. Une honetan, esan bezala, Alberto Kinkozes ari da jaurtiketa egiten, bere 4. jaurtiketa egin berri du eta 9 puntu lortu ditu orotara. Ea hurrengoa ze moduz doakion Albertori. Ordo Alberto. 2 bota ditu joanean eta beste bat itzuleran. Hor dago Alberto bola eskutan, bere 5. tiraketari ekiteko prest. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Eta orain Albertok bere azken aurreko jaurtiketari ekingo dio. Momentuz 42 puntu ditu pilatuta. Azken 2 tiraketak zen moduz doazkion Albertori. Ordoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Eta azken tiraketari ekingo dio orain Albertok. Prestu bolatokia, eskutan dauka bola. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Eta honen beste, amaitu eginda Albertoren txanda. 49 puntu pilatu ditu orotara. Eta une honetan, Carla Remateroren txanda izango da. Gogoratu hemen gabiltzala, Arabako bola joko txapelketaren finalak zuzenan emititzen, Aiaraldea komunikabidetik, Luiandoko bolatokian zuzenean. Atzo ere hemen egon ginen, arratsaldeko 6etatik 8 bitartean, gaur 20 lagun inguru falta dira berain jartiketak egiteko,
eta modu horretan ebatzeko da nori izango den, nortzuk izango diren aurtengo txapeldunak. Une honetan Clara Rematerok bere probasko jaurtiketa egin du. Honek ez du puntuatzeko balioko, baina hurrengoak bai. Eta orain ikusiko dugu Clara Remateroren lehen jaurtiketa puntuagarria. Ordoa Clara, 3 bota ditu joanean, baina ez du txapa jotzea lortu. Eta ondorioz ez du puntuatuko jaurtiketa honek. Ea hurrengoan sorte gehiago daukan Clarak. Ordoa Clara. Hiru bota ditu itzuleran. 3 puntu Clararentzat, Clara Rematerorentzat, bere bigarren jaurtiketan. Ea 3. jaurtiketa ze moduz doakion. Ordoa Clara. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara, Clara Rematerorentzat bere 3. jaurtiketan. Ea marka mantentza lortzen duen 4. ere. Ordoa Clara. Txikia botatzea lortu du joanean eta 5 puntu lortu ditu modu horretara. Eta beste 3 itzuleran. Modu horretan 8 puntu lortu ditu Clara Rematerok. Bere 4. jaurtiketan, ea 5. ze moduz doakion. Ordoa Clara. 3 bota ditu joanean eta itzuleran beste 5 puntu orotara Clara Rematerorentzat bere 5. jaurtiketan. 26 puntu ditu pilatuta Clarak gaurko goizean eta 3 jaurtiketa ditu oraindik aurretik. Prest du bolatokia, eta badoa. 2 bota ditu joanean, eta beste 4 itzuleran. 6 puntu orotara, Clara Rematerorentzat bere 6. jaurtiketan. 32 puntu ditu pilatuta guztira, eta bere azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa. Bolo bakarra lortu du botatzea joanean, eta itzuleran ez du sorterik izan. Puntu bakarra Clararentzat, bere azken aurreko jaurtiketan. Azkena ze moduz doakion. Txikia botatzea lortu du joanean, 5 puntu lortuta orotara, eta beste 2 itzuleran, 7 puntu orotara Clara Rematerorentzat. Modu horretan, 40 puntu lortu ditu gaurko goizean. Eta une honetan, Gurutze Badilloren txanda izango da. Aipatu beharra dago, une honetan Gurutze Badillo sailkapen orokorrean
552 punturekin dagoela 3. postuan. Ea orain, ze moduz doakion. Probasko jaurtiketa egiten ari da orain Gurutze. Honek ez du puntuatzeko balioko. Ea hurrengoak ze moduz doazkion. 3. postua defendatu beharko du, eta agian aukera izan dezake baita postu bat, koska bat aurrerago egiteko ere. Apurka-apurka jendea bertaratzen ari da Luiandoko bolatokira. Une honetan Tuborra Unidosen langileen aldeko banderola ari dira jartzen antolatzaileak esian. Eta bien bitartean esan bezala Gurutze Badilloren jaurtiketak ikusten ari gara. Bere lehenengo jaurtiketa egin berri du eta 7 puntu eskuratu ditu Orotara. Eta bigarrenari ekingo dio orain, hor doa Gurutze. Txikia eta 4 bota ditu joanean. Eta ez du itzuleran gehiagorik lortu. 8 puntu Orotara, Gurutze Badillorentzat bere bigarren jaurtiketan. Eta 3. ekingo dio orain Gurutzek. Prest du bolatokia, bola eskutan. Eta badoa. 2 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 4 puntu Orotara Gurutze Badillorentzat bere 3. jaurtiketan. Hurrengoa ze moduz doakion, prest dago. Eta badoa. Badoa. 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Bost puntu Orotara Gurutze Badillorentzat bere 4. jaurtiketan. Ordoa Gurutze. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Bederatzi puntu Gurutze Badillorentzat bere 5. jaurtiketan. 33 puntu pilatu ditu eta beste 3 jaurtiketa ditu aurretik. Prest du bolatokia, bola eskutan. Eta hor doa Gurutze. 2 bota ditu joanean. Beste 2 lortu ditu eta beste 2 itzuleran. 6 puntu Orotara Gurutze Badillorentzat. 39 puntu pilatuta. Eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio jarraian. Hor dago Gurutze, bola eskutan. Eta badoa, badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Bederatzi puntu Orotara Gurutze Badillorentzat bere azken aurreko jaurtiketan. 58 puntu ditu pilatuta eta azken jaurtiketari ekingo dio orain. Hor doa Gurutze. Txikia ez du botatzea lortu, 2 puntu lortu ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. 4 puntu Orotara Gurutze Badillorentzat bere azken jaurtiketan 52 puntu lortu ditu Orotara gaurko goizean, eta une honetan Joseba Mirasen txanda izango da. Barkatu, une honetan Alberto Lopezen, ez Joseba Mirasen, Alberto Lopezen txanda izango da, bere probasko jaurtiketa egin berri du.
Eta orain ekingo dio bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarriari. Ordoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Hemen gaude, Luiandoko bolatokitik zuzenean, Arabako bola joko txapelketaren finalak emititzen. Orain dela gutxi hasi dira tiraketak, eta aurreikuspenen arabera, eguerdiko 12:30 arte luzatuko dira. Eta orduan ebatziko da nori izango den aurtengo edizioko txapelduna. Honetan Alberto Lopezen jaurtiketak ikusten ari gara. Alberto Lopezen hirugarren jaurtiketa da honakoa. 9 puntu lortu ditu orotara. 16 puntu ditu pilatuta eta 6 jaurtiketa geratzen zaizkio aurretik. Ea laugarren jaurtiketa ze moduz doakion Albertori, ordoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara, Alberto Lopezentzat bere laugarren jaurtiketan. Prest du bolatoki Albertok. Bola hartu du eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Hamar puntu orotara Alberto Lopezentzat. Bere 5. jaurtiketan, 44 puntu ditu pilatuta orotara. Eta 3 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik. Prest du bolatoki Albertok. Bere 6. jaurtiketari ekiteko, ordoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Zortzi puntu orotara Alberto Lopezentzat bere 6. jaurtiketan. Eta azken aurrekoari ekingo dio orain. Ordoa Alberto. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Beste 8 puntu Alberto Lopezentzat bere azken aurreko jaurtiketan. 60 puntu ditu pilatuta eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Ordoa Alberto. Txikia eta beste 5 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran, 2 baino ez ditu utzi zutik. Alberto Lopezek bere azken jaurtiketan 11 puntu pilatu ditu eta 71 punturekin amaitu du goiza. Eta une honetan Daniel Cambeiroren txanda izango da. Hor dago Daniel, bere probasko jaurtiketari ekiteko prest. Eta badoa. Txikia eta beste 5, 6 bota ditu. Erabatekoa lortu du Danik. Tamalez bere probasko jaurtiketan. Ea marka berdintza lortzen duen jaurtiketa puntuagarrietan ere. Orain hasiko da Daniel Cambeiroren lehen jaurtiketa puntuagarria. Ea proban lortu duen erabateko marka mantentza lortzen duen. Ordoa. Txikia ez du botatzea lortu oraingoan, ez du sorte hori izan.
eta 3 utzi ditu zutik, 6 puntu lortuta orotara. Hementze gaude, Arabako bola joko txapelketaren finalen azken txampa imititzen Luiandoko bolatokitik zuzenean. Daniel Cambeiro dago une honetan bola eskutan eta bere bigarren jaurtiketari ekingo dio jarraian. Ordoa, ez du txikia botatzea lortu, 4 bota ditu joanean eta beste 3 itzuleran. 7 puntu orotara, Daniel Cambeirorentzat bere bigarren jaurtiketan. Ea 3. ze moduz doakion. Hor dago Daniel, prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta ez du gehiago botatzerik izan itzuleran. Beste 7 puntu orotara, Daniel Cambeirorentzat bere 3. jaurtiketan. Hor dago Daniel, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Zortzi puntu orotara Daniel Cambeirorentzat bere 4. jaurtiketan. Ea 5. ze moduz doakion. Hor dago Daniel, bola eskutan. Eta jaurti du. 2 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Bost puntu orotara Daniel Cambeirorentzat bere 5. jaurtiketan. Ea 6. ze moduz doakion. Hor dago bola eskutan. Eta jaurti du. Badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. 7 puntu orotara Daniel Cambeirorentzat bere 6. jaurtiketan. 40 puntu ditu pilatuta. Eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Hor dago Daniel, badoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 1 itzuleran. 9 puntu orotara Daniel Cambeirorentzat bere azken aurreko jaurtiketan. 49 puntu ditu pilatuta eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Hor dago Daniel, bola eskutan, eta badoa, ez du txikia botatzea lortu, 4 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran, 2 utzi ditu zutik, 7 puntu lortuta orotara. Modu horretan, 56 puntu lortu ditu Daniel Cambeirok goiz honetan, eta une honetan Nekane Barrosen txanda izango da. Beste jokalariak bezala, bere probasko jaurtiketa egingo du Nekanek une honetan, honek ez du puntuatzeko balioko. Hiru bota ditu joanean Nekanek, eta beste 2 itzuleran. Eta orain bai, bere lehen jaurtiketa puntuagarriari ekingo dio. Hor dago Nekane, jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa. 4 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du sorterik izan. 4 puntu orotara, Nekane Barrosentzat bere lehenengo jaurtiketan, ea 2. ze moduz doakion.
Prest du bolatokian Nekanek. Bola eskutan, eta badoa. Bi bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 3 puntu orotara Nekane Barrosentzat. Bere bigarren jaurtiketan. Ea ze moduz doakion 3. Bola eskutan dauka Nekanek. Bolatokia prest, eta badoa. Oraingoen bai lortu du txikia eta beste 3 botatzea, eta beste bi itzuleran. 9 puntu orotara Nekane Barrosentzat bere 3. jaurtiketan. 16 puntu ditu pilatuta, eta 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik. Ordoa berriro Nekane. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, baina ez du txapaikutza lortu, eta ondorioz ez du ponturik lortzerik izan azken jaurtiketa honetan. Ea 5. jaurtiketan hobeto doakion. Hor dago Nekane, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 10 puntu orotara Nekane Barrosentzat bere 5. jaurtiketan. Eta 6. ekingo dio orain. Prest du bolatokian Nekanek, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Nekane Barrosentzat bere 6. jaurtiketan. 35 puntu ditu pilatuta, eta bere azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Ordoa Nekane. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Beste 9 puntu Nekane Barrosentzat. Bere azken aurreko jaurtiketan. 54 puntu ditu pilatuta, eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Prest du bolatokian Nekanek, eta badoa bere azken jaurtiketan. Txikia eta 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 2. Eta honen bestez, 9 puntu lortu ditu Nekanek bere azken tiraketan, 53 puntu orotara gaurko goizean. Eta une honetan, Bea Isasiren txanda izango da. Aipatu beharra dago, Bea Isasi dela une honetan txapelketako liderra emakumezkoen kategorian, 584 punturekin. Une honetan bere probasko jaurtiketa egiten ari da. Atzetik dauka Estrella Alonso, 549 punturekin, eta gero Gurutze Badillo 542rekin. Gaurko goizean jaurtiko dute guztiek, batzuk jaurti egin dute, eta modu horretan ebatziko da nori izango den txapelduna. Ordoa Bea bere lehenengo jaurtiketa puntuagarrian, Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta puntu gehiagorik ez itzuleran. 7 puntu orotara. Bea Isasirentzat bere lehenengo jaurtiketan. Hor dago Bea, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran.
9 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere bigarren jaurtiketan. Gogoratu beharra dago, bera dela txapelketako liderra eta litekena dela oraingo tiraketekin berak lortzea txapelketa honetako txapela. Hor dago, Bea bola eskutan bere hirugarren tiraketari ekiteko prestu bolatokia. Eta jaurti du Beak, jaurti du. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste bi itzuleran. 8 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere hirugarren jaurtiketan. Prest du bolatokia Beak, bola eskutan. Eta badoa, jaurti du Beak, txikia eta beste bat bota ditu joanean. Eta beste 3-4 itzuleran. 9 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere laugarren jaurtiketan. Prest du bolatokiak Beak, 5. jaurtiketari ekiteko, bola eskutan dauka. Eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere 5. jaurtiketan. Beste 3 geratzen zaizkio aurretik. Prest du bola Beak, bolatokia ere prest dauka. Eta badoa, 2 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Hiru puntu lortu ditu Bea Isasik bere 6. jaurtiketan, eta azken aurrekoari ekingo dio orain. 56 puntu ditu pilatuta momentuz, azken jaurtiketa hauekin nola geratzen zaion, behin betiko puntuazioa. Jaurti du, txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta ez du puntu gehiago lortzerik izan itzuleran. 7 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere azken aurreko jaurtiketan. Eta azkenari ekingo dio orain Beak, prest dauka bolatokia, eskutan dauka bola, eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 8 puntu orotara, Bea Isasirentzat bere azken jaurtiketan, eta honen bestez 61 punturekin gaurko jaurtiketan txapeldun izendatu da. Estrella Alonsok eta Gurutze Badillo jaurti dute, eta modu horretan estadistikoki behintzat Bea da emakumezkoen artean Arabako bola joko txapelketako aurtengo txapelduna. Eta une honetan Jose Luis Sánchez ari da jaurtitzen, bere probasko jaurtiketa egin berri du. Ea ze moduz doakion Jose Luisi bere lehenengo jaurtiketa puntuagarrian. Ordoa Jose Luis, txikia eta beste 5 bota ditu joanean, eta bakarra utzi du zutik itzuleran. 12 puntu orotara, Jose Luis Sánchezentzat bere lehenengo jaurtiketan. Ea bigarren ze moduz doakion. Prest du bolatokia Jose Luisek, eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean,
Eta itzuleran beste bi. Bederatzi puntu orotara Jose Luis Sánchezentzat bere bigarren jaurtiketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Eskutan dauka bola Jose Luisek, pres du bolatokia. Eta jaurti du. Txikia eta beste bi bota ditu joanean. Eta beste bi itzuleran. 8 puntu orotara Jose Luis Sánchezentzat bere hirugarren jaurtiketan. 29 puntu ditu pilatuta eta 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Prest du bolatokia Jose Luisek, bola eskutan eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean eta beste bi itzuleran. Beste 8 puntu Jose Luis Sánchezentzat bere laugarren jaurtiketan. Ea bosgarrena ze moduz doakion. Prest dago Jose Luis. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Amar puntu lortu ditu orotara Jose Luis Sánchezek. Bere hirugarren jaurtiketan. Bere bosgarren jaurtiketan. Eta 6. jaurti berri du. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Bere azken aurreko jaurtiketari ekingo dio Jose Luis Sánchezek une honetan. Ordoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. 7 puntu gehiago Jose Luis Sánchezentzat bere azken aurreko jaurtiketan. Eta azkena botako du orain. Momentuz 62 puntu ditu pilatuta. Ea zenbat gehiago gehitzea lortzen duen azken jaurtiketa honetan. Badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. 8 puntu orotara Jose Luis Sánchezentzat. Bere azken jaurtiketan eta honen bestez 70 puntu lortu ditu orotara. Gaurko goizean. Eta une honetan Jorge Leonen txanda iritziko da. Bere proba asko jaurtiketa egingo du une honetan Jorgeek. Ordoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean Jorgeek eta beste 2 itzuleran. Eta orain Jorgeren lehenbiziko jaurtiketa puntuagarria ikusteragoaz. Ordoa Jorge. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta ez du sorterik izan itzuleran, bakarra bota du. 8 puntu lortu ditu orotara Jorgek bere lehenengo jaurtiketa honetan. Ea bigarrena ze moduz doakion. Prest dago Jorge, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran bola geldiri geratu da eta ondorioz ez du puntu gehiago lortzerik izan.
6 puntu orotara Jorge Leonentzat bere bigarren jaurtiketa honetan. Prest dago Jorge, bola eskutan, bere hirugarren jaurtiketari ekiteko prest, eta badoa txikia eta beste bat bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. 9 puntu orotara Jorge Leonentzat bere hirugarren jaurtiketa honetan. Ea laugarrena ze moduz doakion. Hor doa Jorge, badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran, 3 baino ez ditu utzi zutik. 10 puntu lortu orotara. Hor dago Jorge, bola eskutan. Eta badoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. Gogoratu hemen gabiltzala, Arabako bola joko txapelketaren finalen azken txanpa zuzenean jarraitzen, Luiandoko bolatokitik zuzenean. Aiaraldea komunikabidetik zuzeneko emisio berezia egiten ari gara gaur, eta atzo ere hemen egon ginen arratsaldeko 6-etatik 8 bitartean, txapelketa nola ebatziko den zuzenean ikusteko. Une honetan, esan bezala, Jorge Leon ari da jaurtitzen, bere 6. jaurtiketa egin berri du, 9 puntu lortuta orotara, 51 puntu pilatu ditu gaurko goizean, eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio jarraian. Hor dago Jorge, bola eskutan, eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Jorge Leonentzat bere azken aurreko jaurtiketan, eta azkenari helduko dio orain. Prest du bolatokia Jorgek. Eta jaurti du bola. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta beste 2 itzuleran. 10 puntu orotara Jorge Leonentzat bere azken jaurtiketan. 71 puntu pilatu ditu orotara gaurko goizean. Eta une honetan Jose Leonen txanda izango da. Aurrekotan bezala, probasko jaurtiketa egingo du lehenbizi Josek, indarrak neurtzeko, eta gero ekingo dio jaurtiketa puntuagarriak egiteari. Hor doa Jose, txikia eta beste 4 bota ditu lehen jaurtiketa probasko honetan, ez puntuagarri honetan, eta orain ekingo dio puntuatzen duten jaurtiketak egiteari. Hor dago Jose, bola eskutan hartu du, prest du bolatokia. Eta badoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. Modu horretan, lehenengo jaurtiketa honetan 10 puntu lortu ditu Jose Leonek. Aurrengo jaurtiketa ze moduz doakion. Hor dago Jose, bola eskutan, prest du bolatokia. Eta badoa, txikia eta beste 2 bota ditu joanean. Beste bat botatzea lortu du, eta beste bat itzuleran. Zortzi puntu orotara Jose Leonentzat bere bigarren jaurtiketa honetan.
ea hurrengoa ze moduz doakion. Ordoa Jose, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. Bederatzi puntu orotara Jose Leonentzat bere 3. jaurtiketa honetan. Ea 4. jaurtiketa ze moduz doakion. Eskutan dauka bola, prest du bolatokia, eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean, eta itzuleran beste 4. Beste 9 puntu Jose Leonentzat bere 4. jaurtiketan, 36 puntu ditu pilatuta orotara, eta bere 5. jaurtiketari ekingo dio orain. Hor dago, bola eskutan, eta badoa Jose. Badoa, txikia eta 4 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. Beste 9 puntu Jose Leonentzat, hemen Luiandoko bolatokiko Arabako bola joko txapelketako finaletan. Eta 6. jaurtiketari ekingo dio jarraian. Prest du bolatokia, bola eskutan. Eta badoa Jose, badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Gogoratu hemen gabiltzala Arabako bola joko txapelketako finalen azken txampa emititzen zuzenean Luiandoko bolatokitik. Atzo ere hemen egon ginen arratsaldeko 6etatik 8 bitartean, gaur 11 pasata hasi dira jaurtiketak egiten, eta modu horretan ebatziko da nortzuk izango diren aurtengo txapeldunak. Eta une honetan Jose Leonen jaurtiketak ikusten ari gara, bere azken aurreko jaurtiketa egin berri du 10 puntu lortuta orotara. 63 puntu ditu pilatuta Jose guztira eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Hor dago Jose, prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Modu horretan, 7 puntu lortu ditu orotara bere azken jaurtiketa honetan Jose Leonek 70 puntu eskuratuta orotara gaurko tiraketan. Eta une honetan, Oskar Olabarrietaren txanda izango da. Ordoa Oskar bere probasko tiraketa egiten, honek ez du puntuatuko, balioko du ikusteko zenolako indarrekin etorri den gaur Luiandoko bolatokira. Indartzu hasi du, 3 baino ez ditu utzi zutik, baina esan bezala honek ez du puntuatzeko balioko, orain hasiko da lehen jaurtiketa puntuagarriarekin. Ordoa, txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du gehiago botatzerik izan. 8 puntu lortu ditu Oskarrek orotara, bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarrian. Ea bigarrena ze moduz doakion. Hor dago, prest, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta beste bat itzuleran. 9 puntu orotara Oskar Olabarrietarentzat bere bigarren jaurtiketa honetan. Ea 3. ze moduz doakion.
Hemen gabiltza Arabako bola joko txapelketaren finalak zuzenean emititzen Luiandoko bolatokitik. Oskar Olabarrieta ari da jaurtitzen une honetan. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean orain. Eta itzuleran beste bat botatzen lortu du azken unean. 8 puntu orotara Oskar Olabarrietarentzat bere 3. jaurtiketa honetan. 25 puntu ditu pilatuta eta 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik. Ordoa Oskar. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste bat itzuleran. Beste 8 puntu Oskar Olabarrietarentzat bere 4. jaurtiketan. Ea 5. ze moduz doakion. Ordoa Oskar. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean berriro ere. Eta itzulera beste 3. 10 puntu orotara Oskar Olabarrietarentzat bere 5. jaurtiketa honetan. Ea 6. ze moduz doakion Oskarri. Ordoa Oskar. Txikia eta beste 3 bota ditu berriro ere joanean. Eta itzuleran azken unean beste bat ere. 8 puntu berriro Oskar Olabarrietarentzat bere 6. jaurtiketa honetan. Eta azken aurrekoari ekingo dio orain. Prestu bolatokia, bola eskutan eta badoa. Badoa. Txikia eta beste 3 berriro ere joanean. Eta itzuleran sorterik ez. Ez du puntu gehiago lortzerik izan. Zazpi puntu Oskar Olabarrietarentzat bere azken aurreko jaurtiketan 58 puntu ditu pilatuta eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Ordoa Oskar. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. Zazpi puntu, barkatu 10 puntu, Oskar Olabarrietaren azken jaurtiketan 78 punturekin amaituko du goiza. Eta orain, Carlos Olabarrietaren txanda izango da. Prest dago Carlos dagoeneko, eta badoa bere probasko jaurtiketarekin, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Eta orain ekingo dio Carlosek bere lehen jaurtiketa puntuagarriari. Ea ze moduz doakion. Badoa Carlos. Txikia eta 3 bota ditu joanean. Eta beste 3 itzuleran. 10 puntu orotara Carlos Olabarrietarentzat bere lehenengo jaurtiketa honetan. Eskutan du bola Carlosek. Eta jaurti du. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 2 ere. Beste 10 puntu Carlos Olabarrietarentzat bere 2. jaurtiketa honetan. Ea 3. marka mantendu edo hobetzea lortzen duen. Hor dago Carlos, bola eskutan eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran.
Hor dago Carlos Olabarrieta, jaurti du bola, txikia eta beste bat bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3. 8 puntu gehiago Oskar Olabarrietarentzat bere 4. jaurtiketa honetan. 36 puntu ditu pilatuta eta 4 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Eskutan dauka bola Oskarrek, Carlosek barkatu. Txikia eta 3 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Carlos Olabarrietarentzat bere 5. jaurtiketan. 45 puntu ditu pilatuta eta 3 jaurtiketa geratzen zaizkio. Eskutan dauka bola. Eta badoa Carlos. Txiki eta 4 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste bat ere. Beste 9 puntu Carlos Olabarrietarentzat bere 6. jaurtiketan. 54 puntu ditu pilatuta eta azken aurrieko tiraketari ekingo dio jarraian. Hor dago Carlos Olabarrieta, bola eskutan eta badoa. Txikia eta beste 3, 4, 5 bota ditu. Beste 9 puntu lortuta orotara. 63 puntu ditu pilatuta Carlosek eta azken jaurtiketari ekingo dio jarraian. Eskutan dauka bola eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean eta itzuleran beste 2 ere. Hirurogeita 11 puntu lortu ditu orotara Carlos Olabarrieta gaurko goizean eta Oskar Alesankoren txanda iritsiko da orain. Aurreko jokalari guztiak bezala, probasko jaurtiketa egingo dugun honetan, indarrak neurtzeko, ez da puntuagarria izango. Ordoa Oskar. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran. Beste 4 itzuleran. 3 geratu dira zutik, baina esan bezala honek ez du puntuatuko. Orain hasiko da bere lehenengo jaurtiketa puntuagarriarekin. Gogoratu, hemen gaude. Arabako bola joko txapelketaren finalaren azken txanpan Luiandoko bolatokitik zuzenean. Ordoa Oskar Alesanko, txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Oskar Alesankorentzat bere lehenengo jaurtiketa honetan. Ea bigarrena ze moduz doakion. Eskutan dauka bola. Eta badoa Oskar, badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean eta itzuleran beste bat ere. Beste 9 puntu lortu ditu orotara Oskar Alesankok jaurtiketa honetan. Ea hirugarrena ze moduz doakion. Hor dago, bola eskutan eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean eta itzuleran beste 2. Beste 2. 7 puntu pilatuta orotara. Hor dago bola eskutan Oskar eta jaurti du. Txikia eta beste bat bota ditu berriro ere joanean eta beste 3 itzuleran. 8 puntu orotara Oskar Alesankorentzat bere 4. jaurtiketa honetan. 33 puntu ditu pilatuta eta beste 4 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik.
Eskutan dauka bola Oskarrek, eta badoa. Txikia eta beste bi bota ditu oraingoan Joanean, eta beste bat itzuleran. 7 puntu gehiago Oskar Olabarritarentzat, eta 3 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik. Orain bere 6. jaurtiketari ekingo dio, momentuz 40 puntu pilatuta. Prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa. Badoa, txikia eta beste 3 bota ditu Joanean, eta beste 3 itzuleran. 10 puntu Oskar Alezankorentzat bere 6. jaurtiketan. 50 puntu ditu pilatuta, marka oso ona mantentzen ari da, eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Bola eskutan dauka Oskarrek, eta badoa, txikia eta beste 3 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste bat ere. 8 puntu orotara Oskar Alezankorentzat bere azken aurreko jaurtiketan. 58 puntu ditu pilatuta, eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Prest du bolatokia Oskarrek, bola eskutan, eta jaurti du, txikia eta beste 2 bota ditu Joanean, eta itzuleran baita beste 2 ere. 8 puntu lortu ditu azken tiraketa honetan Oskarrek, eta 66 puntu erdietzi ditu modu horretan guztira goiz honetan. Eta une honetan, Akets Moralen txanda. Proba asko jaurtiketa ikusten ari gara une honetan, txikia eta beste 4 bota ditu lehenengoan, Joanean, eta itzuleran beste bat, 2 eta 3. 2 geratu zaizkio zutik, baina esan bezala hau proba asko jaurtiketa da. Orain ekingo dio, Aketzek bere lehen proba puntuagarriari. Bere lehen jaurtiketa parkatu puntuagarriari. Eskutan dauka bola, prest du bolatokia. Eta ordo Aketz bere lehen jaurtiketan. Txikia eta beste 4 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste 2 ere. 10 puntu orotara Akets Moralentzat bere lehen jaurtiketa puntuagarri honetan. Ea bigarrena ze moduz doakion. Prest du bolatokia, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste bat ere. 7 puntu orotara Akets Moralentzat bere bigarren jaurtiketan. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Ordoa, txikia eta beste 3 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste 3. Gogoratu hemen gabiltzara, Arabako bola joko txapelketaren finalaren azken txampa ikusten Luiandoko bolatukitik zuzenean, eta une honetan Akets Moral ari da bere jaurtiketak egiten. Une honetan txikia eta beste 3 bota ditu, beste 7 puntu lortuta. Bere 4. jaurtiketan, 34 puntu ditu pilatuta Aketzek gaurko goizean, eta 4 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Hor dauka bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste bat ere. 7 puntu gehiago Akets Moralentzat. 51 puntu ditu pilatuta, eta 6. jaurtiketari ekingo dio orain. Prest du bolatokia Aketzek, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu Joanean, eta itzuleran beste bat.
9 puntu Akets Moralentzat bere 6. jaurtiketan. 50 puntu ditu pilatuta eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Hor dago, bola eskutan. Eta badoa Akets, badoa txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta itzuleran beste 2 ere. Apurka jendez betetzen ari da Luiandoko bolatokia eta giroa ere berotzen ari da Arabako bola joko txapelketaren azken txampa honetan. Printzipioz 12 arte izango ziren jaurtiketak, baina berandu hasi dira eta ordu litekena da gehiago luzatzea. Baina gu hemen egongo gara txapelketa ebatzi arte. Une honetan, esan bezala Akets Moral dago jaurtiketak egiten, bere azken jaurtiketa egin berri du, 8 puntu lortuta orotara, eta 67 puntu lortu ditu modu horretan. Eta orain, Jon Meaberen txanda izango da. Hor dago, Jon Meabe bere probasko jaurtiketa egiteko prest. Jaurti du, bola. 3 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3. Eta ordoa bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarrian 2 bota ditu joanean. Eta itzuleran beste 3. 5 puntu lortu ditu orotara. Bere lehenbiziko jaurtiketa puntuagarri honetan. Jon Meabe ari da honetan jaurtitzen, bere 2. jaurtiketa honetan txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta beste 1 itzuleran. 8 puntu lortu ditu orotara Jon Meabe 2. jaurtiketa honetan, ea 3. ze moduz doakion. Prestu bolatokia, bola eskutan. Eta badoa Jon, badoa. Txikia eta beste 1 bota ditu joanean eta itzuleran beste 2. 7 puntu orotara Jon Meaberentzat. Badoa Jon, badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean eta itzuleran beste 3. 9 puntu gehiago Jon Meabe 4. jaurtiketa honetan. Eta beste 4 geratzen zaizki oraindik aurretik. Prest du bolatokia Jonek, bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta itzuleran beste 1 ere. 8 puntu lortu ditu orotara Jon Meabek bere 5. jaurtiketa honetan eta 3 geratzen zaizki horretik. Ea 6. jaurtiketa ze moduz doakion. Bola eskutan dauka Jonek. Eta jaurti du. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean eta beste 2 itzuleran. Hor dago Jon, bola eskutan, eta jaurti du. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta 10 puntu orotara Jon Meaberentzat. Hemen gabiltza.
Hemen gabiltza Arabako bola joko txapelketaren finalak zuzenean emititzen. Eta une honetan, Jon Meabe ari da jaurtiketak egiten. Bukatu berri du, bere txanpa, 74 puntu pilatuta guztira. Eta une honetan, Asier Martinen unea heldu da. Hor dago Asier Martin, bere proba asko jaurtiketa egiteko prest. Eta badoa, txikia eta beste lau bota ditu joanean, beste bat ere, eta itzuleran ez du sorterik izan, proba asko jaurtiketa honetan. Orain ekingo dio Asierrek bere lehen jaurtiketa puntuagarriari. Prest du bolatokia Asierrek, bola eskutan. Eta badoa. Txiki eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste bi. 8 puntu orotara Asier Martinentzat bere lehenbiziko jaurtiketa honetan. Bola eskutan dauka eta badoa. Txikia eta beste hiru bota ditu joanean. Eta itzuleran beste bi. 9 puntu orotara Asier Martinentzat bere bigarren jaurtiketa honetan. Bola eskutan dauka Asierrek, bere hirugarren jaurtiketari ekideko prest. Eta badoa jaurti du, ez du txikia botatza lortu, 3 bota ditu joanean, beste bat eta beste 3 orotara itzuleran. 6 puntu orotara Asier Martinentzat, bere hirugarren parkatu jaurtiketan. Prest du bolatokia, bola eskutan. Eta badoa Asier, txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta beste 3-4 itzuleran. 10 puntu orotara Asierrentzat bere laugarren jaurtiketa honetan. 33 puntu ditu pilatuta guztira, eta 5. jaurtiketari ekingo dio orain. Prest du bolatokia, bola eskutan du Asierrek. Eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. Beste 10 puntu Asier Martinentzat bere 5. jaurtiketan. 43 puntu ditu pilatuta, eta 6. jaurtiketari ekingo dio orain. Bola eskutan dauka, bolatokia prest. Eta jaurti du Asierrek. Txikia eta 3 bota ditu joanean, eta beste 3 itzuleran. Beste 10 puntu Asier Martinentzat, 10 puntuko 3 tirada egin ditu jarraian, 53 puntu lortu ditu guztira, eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Hor dago Asier, bola eskutan prest. Eta badoa bere azken aurreko tiraketan, ez du txikia botatza lortu, 3 bota ditu joanean, eta beste 2 itzuleran. 5 puntu orotara, Asier Martinentzat bere azken aurreko jaurtiketa honetan,
58 puntu ditu pilatuta guztira eta azken jaurtiketa geratzen zaio oraindik. Bola eskutan dauka Asierrek. Eta jaurti du, txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. 9 puntu lortu ditu modu horretan azkenan jaurtiketa honetan, 67 puntu pilatuta orotara gaurko goizean. Eta une honetan, Joseba Mirasen txanda izango da. Gogoratu beharra dago, Joseba Miras une honetan sailkapenean buru doala 627 punturekin. Beraz, oraingo jaurtiketetan dena ondo badoakio, bera izango da aurtengo Arabako bola joko txapelketako txapelduna. Une honetan probasko jaurtiketa ikusten ari gara. Jaurtiketa oparoa, 3 utzi ditu zutik. Oraingo jaurtiketa puntuagarrietan marka berdindu edo hobetzea lortzen duen. Esan bezala, lehen aipatu dugu, estadistikoki bea isasi gailendu da dagoeneko, bera da matematikoki txapelduna emakumezkoen kategorian. Eta orain Joseba Miras dago gizonezkoen kategorian, orain bere jaurtiketak ematen duenaren arabera ebatziko da txapelduna izango den edo ez gizonezkoen kategorian. 9 puntu lortu ditu bere lehenbiziko jaurtiketa honetan. Ea bigarrena ze moduz doakion. Apurka giroa berotzen ari da hemen Arabako bola joko txapelketan, Lujandoko bolatokian. Josebak eskutan dauka bola eta jaurti du. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean eta itzuleran beste 3. 2 baino ez ditu utzi zutik. Joseba Mirasek bere bigarren jaurtiketa honetan. Marka honekin jarraitzen baldin badu, bera izango da Arabako bola joko txapelketako txapelduna gizonezkoen kategorian. Prest du bola Josebak, prest du bolatokia. Eta jaurti du. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3 ere. 9 puntu gehiago Joseba Mirasentzat bere 3. jaurtiketa honen bidez, 29 puntu ditu pilatuta gaurko goizean, eta 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Ordoa Joseba, 3 bota ditu joanean, ez du txikia botatzea lortu oraingoan. Eta beste 4 bota ditu itzuleran. 7 puntu orotara Joseba Mirasentzat bere 4. jaurtiketa honetan. Ea 5. ze moduz doakion. Hor dago Joseba bola eskutan. Eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu. Eta beste 2 itzuleran. 9 puntu orotara Joseba Mirasentzat bere 5. jaurtiketa honetan. Prest du bolatokia. Jaurti du bola. Eta 2 baino ez ditu utzi zutik Josebak. Jaurtiketa honetan 11 puntu lortuta orotara. Ondo doakio Josebari. 56 puntu ditu pilatuta, 2 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik, eta bera doa sailkapenean buru. Aipatu beharra dago, sailkapenean 2. doan Aitor Parrilla urrengoa izango dela botatzen. Beraz, datozen minutuetan ebatziko da txapelketaren gizonezkoen kategorian nork eramango duen txapela. Berriro ere 2 baino ez ditu utzi zutik Josebak, beste 11 puntu lortuta. Eta azken jaurtiketa geratzen zaio Josebari, 77 puntu ditu pilatuta,
Ea ze moduz doakion. Prest du bolatokia Josebak. Bola eskutan dauka. Eta badoa. Txikia eta beste 5 bota ditu. Eta beste bat ere bota du. 3 baino ez ditu utzi zutik. Eta honen bestez, matematikoki bera geratu da gizonezkoen kategoriako txapeldun. Dena den orain Aitor Parrillak jaurtiko du. Kontuan hartu beharra dago Aitor Parrilla bigarren doala. Eta bera dela Joseba Mirasi txapelak kendu alko lioken bakarra. Naiz eta matematikoki, honetan nik ez ditut matematikak eskura, baina zail daukan. Berez matematikoki Joseba izango litzateke gizonezkoen artean aurtengo Arabako bola joko txapelketako txapelduna. Baina ea ze moduz doakion Aitorri. Bere probasko lehen jaurtiketa egin berri du, eta orain ekingo dio bere lehen jaurtiketa puntuagarria egiteari. Ordo Aitor. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean. Eta bola blokeatuta geratu da itzuleran, eta ez du puntu gehiago lortzerik izan. Zortzi puntu orotara Aitor Parrillarentzat bere lehenengo jaurtiketa honetan. Prest du bolatokia Aitorrek bere bigarren jaurtiketarako bola eskutan dauka. Eta jaurti du. Txikia eta 2 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3. Bola eskutan dauka Aitorrek, eta badoa. Txikia bakarri botatza lortu du, 5 puntu eskuratuta, eta itzuleran beste 2. 7 puntu orotara Aitor Parrillarentzat bere 3. jaurtiketa honetan. 24 puntu ditu pilatuta, eta 5 jaurtiketa geratzen zaizki oraindik. Bola eskutan dauka bere 4. jaurtiketari ekiteko, eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean Aitorrek. Eta beste 2 itzuleran. Beste 3 parkatu itzuleran. 8 puntu orotara Aitor Parrillarentzat bere 4. jaurtiketa honetan. Eskutan dauka Aitorrek bola. Eta jaurti du. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Berrogei puntu ditu pilatuta guztira Aitorrek. Eta 6. jaurtiketari ekingo dio orain. Bola eskutan dauka, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2 ere. Gogoratu hemen gabiltzala Arabako bola joko txapelketa zuzenan emititzen Luiandoko bolatokitik, Aiaraldea komunikabidetik final guztiaren emisio berezia egin dugu. Eta azken txampan gaude jada, une honetan Aitor Parrilla ari da jaurtitzen, gizonezkoen kategorian 2. sailkatu doana. Bere atzetik jaurti du Joseba Mirasek, eta matematikoki Joseba Mirasek lortu du txapela lortzeko puntuazio gorena.
Eta emakumezkoen kategorian Bea Isasik ere jaurti du dagoeneko, lehen hirurek jaurti dute dagoeneko ere, eta ondorioz Bea Isas izango da txapelduna. Beraz, naiz eta txapelketa amaitzeko oraindik tiraketa batzuk falta diren, eta behin betiko sailkapenak eskuratzeko tiraketa batzuk falta diren, matematikoki ebatzi da dagoeneko txapelketaren zatirik mardulena. Aitor Parrillaren azken jaurtiketa ikusi berri dugu. 76 puntu lortu ditu orotara, eta modu horretan, bigarren postuan, gizonezkoen bigarren postuan finkatzea lortu du. Eta une honetan, Marian Fernandezen txanda izango da. Bere probasko jaurtiketa egingo du une honetan. Ordoa Marian, txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. Eta orain bai, bere lehen jaurtiketa puntuagarria egingo du Marianek. Eskutan dauka bola. Eta badoa. Txikia eta beste 5 lortu ditu orotara, eta itzuleran ez du puntu gehiago lortzerik izan. 9 puntu orotara, Marian Fernandezentzat bere lehenengo jaurtiketa puntuagarri honetan. Prest dago Marian, bola eskutan. Eta jaurti du. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. Zortzi puntu orotara, Marian Fernandezentzat bere bigarren jaurtiketa honetan. Prest du bolatokia Marianek bere 3. jaurtiketarako, eskutan dauka bola. Eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean, eta itzuleran beste bi ere. 7 puntu Marian Fernandezentzat. Bere 3. jaurtiketa honetan. Ea 4. ze moduz doakion. Eskutan dauka bola. Eta badoa. 2 bota ditu joanean, ez du txikia botatzea lortu. Eta beste 3 itzuleran. 6 orotara, beste 4 parkatu itzuleran izan dira. Eta 6 puntu lortu ditu orotara Marianek bere 4. jaurtiketa honetan. Eta 5. ekingo dio orain, prest dauka bolatokia, eskutan dauka bola. Eta badoa. Txikia eta beste bat bota ditu joanean Marianek, eta itzuleran beste 2. 7 puntu orotara, Marian Fernandezentzat. 37 puntu pilatu ditu orotara, eta 3 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Eskutan dauka bola, prest du bolatokia. Eta jaurti du. 3 bota ditu joanean, ez du txikia botatzea lortu. Eta beste 4 itzuleran. 7 puntu gehiago Marian Fernandezentzat bere 6. jaurtiketa honetan. Eta 7. ekingo dio jarraian. Azken aurrekoari.
Prest du Marianek bolatokia, eskutan dauka bola. Eta badoa. Hiru bota ditu joanean eta itzuleran beste bat. Ea ze moduz doakion Mariani urrengo tiraketan. Ordoa, Marian. Txikia eta beste hiru bota ditu joanean. Eta itzuleran beste bi. Modu horretan, 9 puntu gehiago lortu ditu Marianek. 57 puntu lortuta orotara gaurko goizean. Eta une honetan, Oskar Solaunen txanda izango da. Ordoa Oskar bere probasko tiraketan, txikia eta beste hiru bota ditu joanean, eta itzuleran beste bat. Hor dago bere lehenengo jaurtik eta puntuagarria egiteko, txikia eta beste hiru bota ditu joanean Oskarrek, eta beste bi itzuleran. Bederatzi puntu orotara Oskar Solaunentzat bere lehenbiziko tiraketan, ea bigarrena ze moduz doakion. Eskutan dauka bola, eta badoa Oskar, badoa. Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran beste hiru. Beste 9 puntu Oskar Solaunentzat. Ea hurrengo tiraketa ze moduz doakion. Ordoa Oskar, txikia eta beste lau bota ditu joanean, eta itzuleran beste bi. 10 puntu orotara Oskar Solaunentzat bere hirugarren jaurtiketa honetan. 28 puntu ditu pilatuta, eta 5 jaurtiketa geratzen zaizkio oraindik aurretik. Ea laugarrena ze moduz doakion orain. Prest du bolatokia Oskarrek, eskutan dauka bola. Eta jaurti du. Lau bota ditu joanean, eta itzuleran aldiz beste bi. Zazpi puntu Oskar Solaunentzat bere laugarren jaurtiketa honetan. Ea 5. jaurtiketa ze moduz doakion Oskarri. Ordoa. Ez du txikia botatzea lortu, 3 bota ditu joanean. Eta beste bi itzuleran. Beste bat ere lortu du azken unean. 6 puntu orotara Oskar Solaunentzat bere 5. jaurtiketa honetan, 51 puntu ditu pilatuta, eta 3 jaurtiketa geratzen zaizki aurretik. Ordoa, txikia eta beste 3 bota ditu Oskarrek lehenean, eta itzuleran beste bi. 9 puntu Oskar Solaunentzat bere 6. jaurtiketa honetan. Eta azken aurrekoari ekingo dio orain.
eskutan dauka bola, eta jaurti du, Txikia eta beste bi bota ditu joanean, eta itzuleran orain beste 3. Bederatzi puntu gehiago Oskar Solaunentzat bere azken aurreko jaurtiketan, 59 puntu ditu pilatuta, eta azken jaurtiketa egiten ari da. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 1. Modu horretan, 67 puntu pilatu ditu Oskar Solaunek, eta Adrian del Rioren txanda izango da orain. Ordoa, Adrian del Rio, bere proba asko jaurtiketan. Jaurtiketa oparoa, bakarra utzi du zutik. Ea orain jaurtiketa puntuagarrietan marka berrintza lortzen duen. Hor dago Adrian del Rio. Bola eskutan bere lehen jaurtiketa puntuagarriari ekiteko prest, eta jaurti du. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2 ere. Ordoa, Txikia eta beste 4 bota ditu Adrian del Riok joanean, eta itzuleran ez du puntu gehiago batzerik izan. Bederatzi puntu orotara Adrian del Riorentzat bere bigarren jaurtiketa honetan. Ea hirugarrena ze moduz doakion. Eskutan dauka bola Adrianek, eta badoa. Txikia eta beste 2 bota ditu joanean, eta itzuleran aldiz beste 1. Zazpi puntu gehiago Adrian del Riorentzat bere hirugarren tiraketa honen bidez. Ea hurrengoa ze moduz doakion. Ordoa Adrian, Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3 ere. 10 puntu Adrianek bere laugarren jaurtiketan. 36 puntu ditu pilatuta orotara, eta jaurtiketaren erdia geratzen zaio oraindik. Hor dago Adrian, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. Bederatzi puntu gehiago Adrian del Riorentzat. Ea seigarren jaurtiketa zen moduz doakion. Hor dago Adrian, bola eskutan, eta badoa. Txikia eta beste 4 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 2. Beste 10 puntu Adrian del Riorentzat. 55 puntu ditu pilatuta orotara, eta azken aurreko jaurtiketari ekingo dio orain. Prest du bolatokia Adrianek, bola eskutan dauka, eta jaurti du. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean, eta itzuleran beste 3.
Beste 10 puntu Adrian del Riorentzat bere azken aurreko jaurtiketan, 75 puntu ditu pilatuta orotara eta azken jaurtiketa geratzen zaio. Eskutan dauka bola. Eta jaurti du. Txikia eta beste 3 bota ditu joanean eta itzuleran aldiz beste 3 ere. Beste 10 puntu Adrian del Riorentzat, 75 puntu lortu ditu orotara eta Joseba Solaunen txanda izango da orain. Batalla kultu... Eta honen bestez badirudi jaurtiketak amaitzen ari direla, parte hartzaileak sailkapenak ikusten daude, puntuazioei azken ukituak ematen, eta badirudi laster ekingo zaiola sari banaketari. Gogoratu hemen Arabako bola joko txapelketako finalak emititzen egon garela, atzo egon ginen hemen Luiandoko bolatokian arratsaldeko 6-etatik 8 arte, eta gaur goizeko 11 pasata hasi dire jaurtiketak, eta orain arte, ordu batak pasata arte, luzatu dira. Eta honen bestez, ja aurreratu dezakegu zeintzuk izan diren aurtengo irabazleak. Gizonezkoen kategorian Joseba Miras geratu da lehenbizikoa, Aitor Parrilla bigarrena eta Carlos Olabarrieta hirugarrena. Emakumezkoen artean aldiz, une honetan ez daukat sailkapena, baina badakigu Bea Isasi izan dela txapelduna. Eta gero, okerez banago, Estrella Alonso bigarrena eta hirugarrena Gurutze Badillo. Dena den sailkapen guztiak, txapelketa honen informazio guztia bezala, laster izango duzue aiaraldea.eus atarian ikusgai. Eta honen bestez laster emango diogo amaiera emisio honi, baina hori baino lehen sari banaketari ekingo diote, hemen Luialdoko bolatokian bertan. Gogoratu beharra dago, txapelketa hau naiz eta gaur finalak Luiandon izan diren, urte osoan zehar, azken aste eta hilabetetan luzatu dela, eta eskualdeko bolatoki ugari izan dituela geltoki. Okondon egin zen lehen tiraketa, Laudion egin ziren San Juan bolatokian eta San Roque bolatokian bigarren asteburuko tiraketak. Gero iritsi zen Beotekiren txanda, Kesarena jarraian, Tertanga ondoren, eta Urduña eta Artzinega izan dira azken geltokiak Luiandoko finalera iritsi baino lehen. Eta tiraketa guzti hoien puntuak batuta iritsi gara oraingo markara. Gizonezkoen artean Joseba Miras txapeldun eta emakumezkoen artean Bea Isasi. Orotara 54 pertsonek parte hartu dute guztira. 54 pertsonek gizonezkoen artean
eta 12 emakumezkoen artean. Eta esan bezala, oker ez baldin bagaude, jarraian ekingo zaio sari banaketari hemen Luiandoko bolatokian. Esan bezala, errepikatzearren apur bat, Arabako bola joko txapelketako finalak ikusi berri ditugu, eta orain sari banaketari ekingo diote. Esan bezala, emakumezkoen artean, Bea Isasi gailendu da, eta gizonezkoen artean aldiz Joseba Miras. Finaleko tiraketak atzo eta gaur izan dira hemen Luiandoko bolatokian. Eta aurreko tiraketak eskualdeko gainontzeko bolatokietan izan dira. Lehenbiziko geltokia Okondon izan zen, Laudion izan ziren urrengoak, Beotik Gingeron, Kesan jarraian, eta gero Tertangan, Urduñan eta Artziniegan gaurko egunera iritzi baino lehen. Atzo ere hemen egon ginen finaleko jaurtiketak emititzen. Aiaraldea komunikabidetik zuzeneko emisio berezia egin dugu Arabako bola joko txapelketako finaletan. Iaz ere halako emisio bat egin genuen Kesatik. Eta orain dela 2 urte hementxe bertan egon ginen, hemen egin zelako Euskadiko bolo txapelketa. Txapelketaren finala, esan nahi dugu. Eta hor ere, ia 8 orduko zuzeneko emisio berezi bat egin genuen. Eta datorren urtean 2027an Okondon egingo da Euskadiko bolo txapelketaren finala. Eta espero dugu, oraindik ere, hemendik urte batera non eta nola egongo garen jakitea zaila den arren, espero dugu ere hori halako emisio batekin kubritu ahal izatea. Besterik gabe, ez daukagu argi txapelketaren sari banaketa non egingo den. Beraz, honen bestez, bukatutzat emango dugu segurazki oraingo emisioa. Ez gara gehiago luzatuko, baina gogoratu txapelketako bai sailkapenak, bai argazki guztiak eta bai tiraketa guztien bideoak, hau da zuzeneko emisio hau, hemen izango dituzuela eskura, aiaraldea.eus atarian. Eta besterik gabe, honekin agurtu egingo gara. Eskerrik asko emisio hau jarraitu duzuen pertsona guztiei eta hurrengo arte.